Resaka pasan egongo naiz. Irekia otxori. Kaixo lagunok, lan berria topatu dut. Orain goxoki saltzaia naiz. Nork nahi du goxoki bat? Nina etxutxe bat. Barkatu? Eskaintza, bi piruleta erosi bieraman. Begiratzen didazunean. Batzuetan ikutzen didazunean. Zuei goxokiak gustatzen zaizkizue? Ba, asko. Zein da zuen gogokoena? Arrautz frijitua hor. Arrautz frigituak? Kilo bat. Beitu, justo harrapatu ditut. Goxokiak jaten, markarik ez mesedez. Bidea, olagarroa. Ositos jaribo edo goiak. Andoni Brun zarazu? Batzuetan begiratzen didazunean. Dori goxoki batzuk, hartu, Ba! Eskaintza! Pulpos. Bai, olagarroak. Bai. A ber, Andoni, zuri goxokiak gustatzen alzaizkizu? Ba ez, baina bueno, batzuk bai. Gimnasioa ikusten da. A ber, Andoni? Ai, irekia otxori, irekia, ai. Goxokiak gustatzen zaizkizu? Bai. Bai, asko? Bai. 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 Marruia. Baina, zein da zure gustokoena? Bai, karameluzko, Karameluzko karamelua. Bai. Karameluzko karamelua. Bai. Xuguxa. Garratzak diren giltz batzu. Pikotako. Zuek normalean jaten aldituzue goxokiak? Ez. Ez? Bai. Zesan gezurri, Jimena, mesedez. Ami esker, Andoni Brun, ea noiz etortzen zaren resaka pasara? Bueno, nahi dezutenean, hortxe egongo nahi. Urrengo, denboraldia, nerekin, zoragarria. Zuek dieta mediterraneoa ez egin. Jango xokiak. Resaka pasan egongo naiz, zuekin hitz egiten, eta osasun txu.